guztioi, ekitaldi honetara etortzeagatik gaindegiak antolatu duen hitzaldi eta mahai inguru honetara. Gaindegia sortu zenetik bere zereginen artean dauka Euskal Herriko ekonomia ezagutzea, Euskal Herri osoko ekonomia ezagutzea, eta ezaguera horretatik abiatuz hausnarketak egin, eztabaidak eta behar izan ezkero, proposamenak eta egitea. Badirudi gauza erreza dela, edo izan beharko lukela, eta aldi berean zailtasunez betetako helburua da, erreza izan beharko luke baliabide eta datu iturri asko daudelako, baina aldi berean bai inertziagatik eta bai Euskal Herriak daukan egitura instituzionalagatik eta zaila da benetan eta lana ematen du Euskal Herri osoko ekonomia ezagutzea. Euskal Herriko ekonomian berebiziko garrantzia du industria sektoreak, inguruko ekonomietan baino pisu handiagoa dauka industriak, eta beraz, industria sektorea ezagutzea gakoa da Euskal Herriko ekonomia ezagutzeko. Industria sektoreak alde batetik industria ezagutzeak bere biziko garrantzia duen, gaindegiak egin nahi izan du txosten bat, Euskal Herriko enpresa demografia ezagutzeko txostena Imanolek aurkeztuko digu, Imanol Esnaola gaindegiako koordinatzaileak, eta gero bi gonbidatu geneuzkan, gaurko baino hoietako batek ezin izan du etorri, eta orduan edukiko dugu gurekin Miren Estonsoro orkestra, Lehiakortasunerako Euskal Institutuko kidea, Imanolek egindako aurkezpenaren ondoren, Miren izango da gure aditua dauzkagun zalantzak eta argitzeko, berak bere iritzia, bere analizia aurkeztuko digu hemen, 4 puntu nagusien arian, eta gero aukiko dugu aukera dauzkagun zalantzak, galderak, berari luzatzeko. Orduan, besterik gabe, ongi etorriak eta Imanolek egingo du Euskal Herriko enpresa demografia txostenaren aurkezpena. Hori esan da, ekin diezaiogon pixkat aurkezpenari. Beraz, 2012ko argazki bat da eta elementu retrospektibo batzuekin. Orduan, 2012ko egoerari bera, 130.000 establezimendu. Ez da azaldu beharrik, establezimenduak eta soziedadeak bereiztu ditugu, soziedadeak ez ditugu sartu ikerketa honetan, 80.000 inguru dira, 130.000 establezimendu daude Euskal Herrian guztira. Bizkat hemen mapa ikusten duzue eta metaketa, lurraldean, orduan. Begiratuko bagenio, ikusiko genuke zenbat eta zonalde ilunagoa esan nahi du densidadea handiagoa dagoela. Mapa hauek behin eta berriro erakutsiko dizkizuet guretzako elementu garrantzitsua delako gure geografia produktiboa ezagutzea. Orduan, ikusten duzue, Bilbo handia, Bilbo handia, Durango, Irun Beasain Baiona, hemen dagoela, Iruñerria, Gasteiz, eta bizka bat gero Nafarroko herriberara datorrela zera. Orduan, egia da, harrigarria badituko bazizu ere, iparraldearen barnealdean, aldaketa legal batzuk egon diren aldetik eta aktibidade gehiago registratzen dira une honetan. Egoitza nagusia Euskal Herrian duten establezimenduen porzentajeri begiratuko bagenio, mapa hau barka eskualdeena da, eskualde estadistikoena, gutxi gora bera. Eta, orduan, esango dugu, 88,8, egoitza nagusia, matriza deitzen dena, Euskal Herrian duela. Datu hori, behar bada, ez da harritzekoa, baina oso altua da, eta gainera bitxia da, ze zona batzutan, adibidez, Lapurdi kostaldean da, jetxi egiten da, eta beste batzutan ikaragarri igotzen da. Eta azpimarratzekoa, goien artean, Arabako, Errioxa eta olakoetan bai,
baina Debagoienan esate baterako 189 luze bat da, ezta? Orduan, egoitza nagusia Euskal Herrian dutenen proportzioa altua da, eta bereziki Gipuzkoan eta batez ere eskualde batzuetan. Sektoreak, sektore ekonomikoa begiratuta, 4 mapa jarri ditut, lasai ez da ezer irakurtzen, baina nahi nuen tonoak ikustea, ezta? Orduan, nolabait ere, eta ezer ikusten ez delako, txuleta hartu beharko dut. Bueno, nolabait ere, hemen daukazue lehen sektorea. Lehen sektorea garbi ikusten da, non kontzentratzen den, eta da periferia, ezta? Hau, ekialdea, mendebaldea eta hegoaldea. Hor dago lehenengo sektorea. Lehenengo sektoreko datuekin arazoak ditugu oraindik, baina, tira. Ondoren, zera, ezta? Industria, eta industria berriz ikusten dugu badagoela Bilbo, Durango, Beasain, Irun, ardatz bat, hemen, eta gero Gasteiz, Arabako lauta da, Gasteizeko eskualdea, eta Iruñerria. Eta berriro, ez, zera agertzen zaigu, ezta? Herribera. Honez esan nahi du, industria agroalimentario haundia garrantzitsua dagoela. Bestelakoa ere bai, baina agroalimentario garrantzitsua. Beraz, ikusten duzue, ja, badoala gure mapa aldatzen, eta berdin eraikuntza sektorea. Eraikuntza sektoreak izan dezake industriarekin badu nolabaiteko antzekotasun bat, baina kasu honetan, ja agertzen zaizkigu beste eskualde ruralago batzuk ere, esate baterako Lizarraldea, Nafarroan, Sakana eta zenbait eskualde ruralagoa direnak nun eraikuntzak pisu handia duen. Gainera, gero ikusiko dugu evoluzioan 25% jaisten dira eraikuntzako establezimenduak, eta jaitsiera horrek bereziki reperkusio handi bat du zenbait eskualde ez horren industrialetan eta agian bai ruralagoetan. Eta, ja, nolabait ere, hori esan da, zera, ezta? Zerbitzuen sektorea. Eta ja, hemen mapa guztiz argitzen zaigu, lehen sektorearekin bezala, zerbitzuek. Eta zerbitzuak konzentratzen dira argi eta garbi Baiona, Bilbo ardatzean, salbu Leharti bai. Ezta? Hor ikusten da. Beraz, gure geografiak baditu ezaugarri batzu, behar da oso bistakoak diruditenak, baina nolabait ere baldintzatzen dutenak gaur egun gure errealitate bai demografikoa, bai ekonomikoa eta beste hainbat ere, ezta? Ongi. Aurrera. 10 sektoretara ekarrita, hau ikusten ez da horren erresa, baina 10 sektoreta ekarrita, ikusten dugu nolabait ere, kasu honetan, zera, ez da? Kolore, zera, ilunena, hau, nekazaritza dugu, esate baterako, ez da? Eraikuntza, hemen dugu, ez da? Orduan, pixka bat, proportzioetan, azkenean, taula begiratu gabe, ikusten dugu merkataritza, garraio eta ostalaritza dela 46%. Ezta? Eta hortik aurrera, beste guztia, informazio eta komunikabideak 3%, finantza jarduerak 5%, higiezinak 5%, jarduera profesionalak 19%, autonomo asko, edo profesio liberalak, herri administrazioarekin lotuta 11%, eta hau da, bigarren sektore, hirugarrena kasu honetan, indartsuenetako bat. Eta justu krisia jo duenetik krisia gutxien nozitu duena. Datuetan ikusten da, gutxien jaitsi dena esan dezagun, ezta? Herri administrazioa, hezkuntza eta osasuna. Eta gero, artea eta bestelakoak 9%. Orduan, nolabait ere honek garbi uzten digu, nolabait ere merkataritzaren bueltan dabilen sektorea, kasu honetan zerbitzuetan nabil, zerbitzuetan nabil, kolorekin ez dizuet ezer garbirik esango. Aurrera, hau ez da nik nahi bezala ikusten. Industriara etorri da, hau da garrantzitsua. Industrian, badugu ardatz industrial bat, Bizkaiak badu tradizio industrial bat eta izen industrial bat, ezta? Bizkaian nagusitzen direna zerbitzuak dira.
Egia da, Bizkaiak urte batzuk egin dituela industriaren zati bat deslokalizatzen Arabara, esate baterako, eta Nafarroara ere bai egin batean, bereziki Arabara, eta Bizkaiak hartu duela industriarekin batera, hartu dituela gero zerbitzu zerak. Orduan, gure ardatz industriala edo gure lurraldean ekonomia industriak baldintzatuta dago batez ere Nafarroa garaian, Araban eta Gipuzkoan. Zuberoa sartu dugu, volumenean nahi badugu Gipuzkoarekin konparatzen insignifikantea izan daiteke, baina Zuberoan badagoelako jarduera industrial egonkor aurreratu eta, gaur egun enplegua sortzen ari den bat. Hau da, Zuberoa maiz lotzen dugu nekazaritzarekin, artzantzarekin batez ere, baina Mauleren inguruan badira hainbat enpresa industrial bere garaian ez bakarrik espartinekin lotuta eta alakoekin, geroztik ere sektore aeronautikoarekin lotuta ibili dena, eta jarraitzen du bizirik egoten sektore industria horrek, ezta? Edololare, Nafarroa garaia, Araba eta Gipuzkoa dira gure ardatz industriala. Eta hor metatzen da. 13% da enpresen proportzioan. Barne produktu gordinera etorriko bagina, 20%, 25% inguruan. Lehen Jose Mari hasi da, industria azpimarratzen, industria guretzat, eta Fagorren kontu hauek behin da berriro dabiltza, Tubacexena ere hor dabil, industria, behar bada, esan beharrik ez dago, baina industria oso sektore eragilea da, ekonomian eragilea da gizartean, industriaren atzetik eta industriari eusteko ikerketa dago, formakuntza dago, finantziazioa dago, garraioa ezinbestekoa da. Beraz, industriaren funtzio egituratzailea txarrerako eta onerako, txarrerako diot kutsadura eta halako faktoreak ere badituelako, baina industriaren funtzio egituratzailea importantea da. Eta horretan, Euskal Herriak badu ezaugarri bat oso berezkoa duena, industriala dela. Baita Bizkaia bera ere, Bizkaiak industriara bideratzen dituen hainbat zerbitzu eskaintzen dituelako, orduan, eta hori behin eta berriro azpimarratzen da, Euskal Herrian etorkizuna izatekotan industriala izango dela, eta hemen hori garbi ikusten da. Eta esan bezala Nafarroa garaia, Araba eta Gipuzkoan modu nahiko nabarmenean. Berriro ere mapara etorriko bagina, agertze zaigu berriro kostaldeko ardatza, eta ardatz horrek, esan bezala, Bilbo Handia Durango, Irun Beasain, eta segidan hortik Gasteiztik, poliki Gasteiz Iruña. Eta berriro hartzen du Erriberako eremu hau. Erribera behin eta berriro agertzen ari da, baina egia da Nafarroako indikadoreak nahiko eskasak direla aktibitate ekonomikoari dagokionez. Atzeraldi haundi badagoela. Sakanan bizi dutena, beste zona batzutan edo beste eskualde batzutan ere bizi dute. Ez behar bada horren modu gogorrean, baina bizi dute. Gero aipatuko dugu hori berriro. Nolabait ere, beste faktore bat zen teknologia mailarena. Kasu honetan industria bakarrik hartu dugu, noski, hor badira sailkapen batzuk oso diskutibleak direnak, enpresen jarduera, kalifikatutako edo referentziatutako jarduera, gero maila teknologiko batekin lotzen duena. OCDek edo egiten duen zera bada, ekibalentzia bat da, eta hori aplikatu dugu kasu honetan, ezta? Hori dagoelako indarrean. Orduan, industriari begira jarrita, teknologia maila 16an altua da. Eta hori, txostenean aipatzen den bezala, Alemaniako zenbait eskualde industrialen parekoa da, Baden-Württembergen eta halakoen parekoa da. Edozein kasutan, 45%, erne, 45,3, baxu ertaina da. Eta 38, baxua, beraz, bataz beste, 83-84aren bueltan da teknologia maila ertain baxukoa. Alegia, agian gaur ertaina dena bihar baxua da. Bilakaera teknologikoa medio. Orduan, honek gogoeta ugari uzten dizkigu, eta pixka bat gure geografiari begiratuko bagenio, eta pixka bat hor mapa horiekin horixe erakutsi nahi dugu, nolabait ere ikusiko genuke teknologia maila handiko establezimenduak
berriro ere kokatzen zaizkigula, ezta? Ipar mendebaldean, gehi hemen Iruñerrian, nabarmen. Iruñerriak bere hueltan asko metatu du, horretaz kritika zorrotza egin beharra dago, gero hitz egingo dugu horretaz, baina nolabait ere teknologia maila, zera handia hemen dago. Eta gero teknologia maila ertaina handia ere berriro ere hemen agertzen zaigu. Ikusten duzu gainera, badula faktore bat, teknologia maila ertaina berriro ere Bilbo hiriburuaren periferiako eskualdetara dagoela, hau da. Nolabait ere, hemen metatzen dela, honetan metatzen dela teknologia maila ertaina. Berriro ere, ertain txikia antzeko lurralde batera dijoakigu, eta bereziki, eta hau da guretzat interesantea, hemen berritasun gutxi dago, hemen mapa honetan dago, ez? Hain zuzen ere, teknologia maila txikiko zera industria metatzen delako, bueno, periferian, eta hain zuzen ere, ekialde eta hegoaldean. Zer esaten digu mapa honek? Bereziki enpresa txiki gehien duten eskualdeak, hirigunetatik edo azpiegitura estrategikoetatik urrunen dauden eskualdeak direla maila teknologiko txikiena dutenak. Beraz, etorkizunari aurre egiteko horretan energiak hemen badaude, baina hemen energia falta egin daiteke. Ikusten duzuen bezala, Euskal Herriko geografiaren ia erdia da. Asko dago, iparraldearen zati handi bat hartzen du, eta Nafarroa zeharkatzen du alde batetik bestera. Honek gogoetak gero ondorioetara ekarri dugu, eta honek gogoeta bat eragiten du. Industria maila eskualdeka begiratuta jarriko bageno, begiratuta, esan beharko genuke, teknologia aurreratuko enpresak 60%an hiriburuetan daudela. Beraz, eta gero, gainerako 40% hori hiriburuen bueltan dabilela. Beste aztertu nahi izan dugun beste elementu bat izan da, eta bizkator Eustaten irizpideak eta jarraituz, industria ondasunen helburua. Alegia, ekoizten den hori, konsumo ondasun baden, bitarteko ondasun baden, ekipo ondasun baden, zer den, azken batean, balio erantzi nagusia ekipo ondasunetan ikusi izan dugu, industriala garen aldetik, ezta? Eta hor Fagorren bueltako, edo Fagor etxetresnaken bueltako zera guztia, kalapita guztia. Orduan, hemen ekipo ondasunak 23%a, enpresen 23%ak ekoizten du, eta bitarteko ondasunak 37,8%, hori altua da. Hori altua da, iparraldean esate baterako ez da horren bestekoa. Horren produktuen, horren besterainoko garapena altua da, eta lurralde bezala, etorkizunari begirare, faktore importante bat izan behar duela. Lehenkoan Arantxa Tapiak esate baterako, aipatzen zuen Jaurlaritzaren lehentasunen artean, manufaktura garatua sustatzea zegoela. Hau da, ekipo ondasunen, elementu edo, ekipo ondasunak alde batetik, bitarteko ondasunak ere sartzen dira hor, baina batez ere garatuak, honi erantzuten dio. Alegia, errealidade horri, honek ez dauka atzera harik. Ekipo ondasunak eta bitarteko ondasunen urrengo fasea izan behar du gehiago, esan ezagun, hobeak edo aurreratuagoak edo nahi duzuena. Baina gure industriak hau egiten du. Gainerako guztia izan daiteke lehen gaiak ekoitzi talakoak, baina produktuen elaborazio maila nahiko altua da. Gaur egungo enpresa 100-ean. Eta elementu horrek gero esplikazio handia ditu ingenieria beharrari dagokionez esate batera.